Asteburonetan Santa Anastasia festa ospatuko lirateke. Ospatuko lirateke. Egoera normal batean badeunde. Baina ez gaude egoera normalean. Zasuk krisialdi baten, erdi-erdian gaude. Era horren aurrean jaibatzordeko kideok erabaki bat hartu genuen uztailean. Beno artean, aho batez eta pena handiz, baina arduraz eta respetuz. Urretxuko festak Santa Anastasia ez ospatzea. Asteburonetan egin diezaieguruko Santa Anastasia jaiete bizapur zerretasun neurri guztia. Eta hurrengo urtean festak elkarrekin ospatu alko ditu. Ez dut kontatu. Aurten ez. Aurten ez.